Bueno, bideo honetan, naiz eta zuetariko asko, ondinoko, lehenengo hemen tarea biak egin barik euki, ez dakit arrazoi dituzelako sartzeko edo denbora faltan zabizelako. E, Lehenengo, urrengo unitatean, urrengo batazan, ikusiko duguna azaltzen nator. Bai? Eta da, Flipped Classroom zer dan. Horren inguruko hausnarketak egingo dugu, eta hausnarketa eta gainera ikerketa, vale? Egin behar izango dugu. Nik ipini ditut pare bat bideo hemen azaltzen zer dan, bat pizkat laburragoa eta hau pizkat luzeagoa, baina potente da. Eta gero ipini ditut lotura bi. Zer dan eta zer ez dan Flipped Classroom, lehenengoa da Crea eta Aprende con Laura web blogean topatutako sarrera bat, non agertzen dan zer ez dan eta zer dan, beren ustez. Eta bigarrenean, defeedbackroom.es, hemen agertzen da web orrialde baten helbidea da, bai? Baina hor klikatuz ailegatzen gana da web horretan agertutako sarrera baten informazioa, eta jartzen zen 6 konsejos 6 aholku hasteko Flipped Classroomekin. Vale? Behin martxan jartzen garenean, ba, zeintzuk gauza eukirrek bonituen kontutan, bere ustez. Vale? Bi gauza horiek, gauzak ikusi ondoren, lehenengo lana izango da, ba, jarraitzea arakatzen interneten, vale? Eta han topatutako artikulo, bideo, web orria, materiala, esperientzia, edo zer, topatzen duzuen, interesante topatzen duzuena, partekatu eta komentatu. Ba, zeuen iritzia emonez, edo ikusten dituzun alde onak, edo alde txarrak, edo zalantzak, edo zailtasunak, edo handakoz. Vale? Okurtzen zuen guztia, partekatu baliabidea eta komentatu. Eta bigarrena izango da, irudikatzea zure lehenengo hilabeteko saioa. Hau da, imaginatu, hasi zarela ja prestatzen, da hurrengo ebaluazioan martxan jartzeko saio batzuk Flipped Classroomen bitartez, eta ba, zela egingo zenuke. Hau da, bideoak adibidez, bideoren bat egin behar baduzu, ze aplikazio edo ezagutzen baduzu zerea zingo zenuke, edo nondik atara, zeintzuk bideo erabili, interneten badauz, YouTubeen, Khan Academy, TeacherTubeen, bueno, bideo bat leku dauz, bideoz beteta. Horako bat hartu, edo zukengo zenuela, edo gero gelan egin beharreko lana, ba, zelan antolatuko zenuen, zen motako aktibitatea planteiko zenuke gelan bertan, erabili beharreko baliabideak zeintzuk izango ziren, ez dakinik, bai? Okurritzen zaizuen guztia, vale? Edo bestela, topa interneten badaoz, esperientziaren bat, eta pizkat azaldu hor han zelan egiten duten. Nik nahiagot, norbera pentsatea egin behar zuela, laster egin behar duzula, eta horren aurrian hausnartu eta komentatu pentsatzen duzuen. Vale? Bueno, ba, sin más, gero arte.